Gatazka baten aurrean, tresnak izan behar ditugu, gatazka hori ebasteko non bi persona hoiek irabasten ateratzen diren. Baina gatazka krisira iritsi baldin bada ez da posible izango. Ze bi personak irabasten ateratzeko, biek negoziaketetan sartu beharko dira eta biek hitz egiten lortu beharko dute zerbait jetxi, zerbait negoziatu, biek ateratzeko. Gatazka, bai, gatazka baten aurrean, modu asertibo batean, erantzuteko, batzutan, agresibitate puntu bat behar dugu, baina modu asertibo batean, eta hori ez da indarkeria. Eta hori bada, gure ikaslekin eta gure familiekin oso garbia adierazi behar duguna. Gure ikastetxean indarkeria ez dugu onartuko, inungo motatako indarkeria. Baina bai gure ikaslekin asertibitatea landu egin behar duguna, dugula. Momentu jakin batean, beste ikasle bati esateko utzipakean, gure ikasleek behar dute asertibitatea. Esaten balin badute, utzipakean besteak ez dio onartuko. Utzipakean esan behar dute. Ez dute esan behar, utzipakean bultzatu edo ostika bat ematen. Esan behar dute, utzipakean modu asertibo batean. Hori da asertibitatea. Eta agresibidadea bada hori baita ere. Baina agresibidadea ez da indarkeria. Eta hori bereiztu egin behar dugu baita ere.